komunitate bat, printzipioz, izaera juridikoa duen eta bai pertsona fisiko eta pertsona juridikoek energia proiektu bat aurrera eramateko osatzen duten taldea da, ez? Momentu honetan Nafarroan 57 energia komunitate dira, eta hemen aurkituko dugun figura juridiko hori izango da bai elkartea, bai kooperatiba. Azkenean, komunitate energetikoen helburua, badea, Leirek esan duen moduan, proiektu energetikoak aurrera ematea, eta onura sozial, ingurumenean eta baita ekonomikoa, bai? Baina azkenean garrantzitsuena da, herritar horiek, komunitate energetikoan sartu diren herritar horiek, ahalduntzea energiaren inguruan. Eta askotan esaten duguna, OTZ-koak eta baita Goierriaren aldetik, ez dela bakarrik instalakuntza fotovoltaikoa jartzea, baizik eta askoz handiagoa da. Elkarlanak sortzea herrian edo auzoan, eta nahi ditugun proiektu guztiak, energiaren inguruan, azken energia oso zabala da, ez da bakarrik elektrizitatea, aurrera eramatea. Energia trantsiziorako tresna direla, ez? Bai. Tresna eta gainera herritik sortutako tresna, eta ondorioz energia proiektu horiek edo trantsizio hori gure nahien arabera bideratu dezakegula, ez? Eta hori da interesgarriena. Orain arte, esan dezakegu, botera edo ahalmena izan dituztela enpresa handiak, bai? Eta Leirek esan duen moduan, komunitate energetikoak ematen du tresna herritarrei, ahalmena izateko eta botera izateko energiaren inguruan beraiek zerbait adosteko, eta beraien helburuak aurrera eramateko. Energiaren sortzaileak beraiek izatea baita ere. Bai, orduan hori nik uste dut aldaketa ikaragarri handia dela. Egia da, badaudela enpresa batzuk komunitate energetikoa sustatzen dituztenak, eta helburu igual bakarra dela instalakuntza fotovoltaikoak sortzea. Bai, baina nik uste dut KEB eta Goierriaren aldetik sustatzen dugula da beste gauza bat. Bai, instalakuntza fotovoltaikoa oso ongi dago, baina baita lehen esan dugun moduan beste helburu batzuk egon behar direla komunitate energetiko horretan. Bai, sarea sortzea, mugikortasuna, kontsumoa, formakuntzak, beste gauza asko. Kontu handiz ibili behar gara horrekin, ze bueltatzen dugun ereduaren kontra egiten dute nolabait, eta adibidez, baliabideen eskuratze horretan, haiek ere paper handia jokatzen dute, ez? Eta Nafarroko gobernuak ematen dituen diru laguntzetan ere badaukate haien lekua, eta herriak eta udalerri ezberdinetan bizitzen diren pertsonen esku dauden energia komunitateak bultzatu nahi baditugu, argi izan behar dugu zeintzuk sartzen diren eredu hontan eta zeintzuk ez. Goierri taldea energiaren inguruan gauza asko egiten ditugu, bai merkaturatzea gara, sorkuntzan, baita eraginkortasun energetikoan lan egiten dugu, eta uste dugu komunitate energetikoa direla tresna egokia gure Goierri taldearen helburuak aurrera emateko. Bai, azkenean herritarrei energia boterea ematea. Orduan guk egiten duguna da ahalduntzea eta laguntzea komunitate energetikoa sortzeko prozesu guztian. Nik esango nuke ekosistema berean funtzio ezberdina daukaten agenteak garela, eta adibidez gure kasuan egiten dugu laguntza, aholkularitza eta hedatzea, ez? Baina funtzionatzen dugu energia komunitateen eskaeren arabera. Eta askotan beraien eskaerak baldin badira nola egin dezakegu edo zein lagunduko digu adibidez instalazio baten energiaren banaketa horretan, gu ezagutzen dugu agente ezberdinak daudela, horien artean Goierri, eta ematen diegu informazio hori, ez? Energia komunitate bat sortzen den momentuan, edo Asier lehen komentatu duen bezala, sorrera bide horretan egiten den parte hartze prozesuan bertan, ikertzen dira herrialde edo zonalde baten baliabideak eta beharrak, ez? Eta horien ondotik ateratzen dira ideia asko, ez? Proiektu ezberdinen ideiak. Egia da, kasu askotan, eta ezagutzen dugunez, proiektu fotovoltaiko batekin hasten direla, batez ere
nolabait errealitate egiteko elementu bat delako, energia komunitate horren funtzionamendua, baina adibidez Nafarroan biomasarekin edo ure rekurtsoarekin aukera asko dago eta energia komunitate batzuk horren atzean dabiltza. Energia komunitate ezberdinak daude, bakoitza batzuk badaude oso aurreratuta, adibidez kotxe elkarbanatzearekin, karkarkar energia komunitatea ezagutzen dugu, eta energia komunitate honek ematen die zerbitzua beste energia komunitateei. Eta igual lehen esan dugun bezala, hasiera batean inbertsioak egitea zaila izaten denez, bilatu behar dugu denon arteko elkarlana eta errekurtsoen konpartitze hori, Bai, normalean lehenengo proiektua edo esanguratsuena bada instalakuntza fotovoltaikoa jartzea, mundu guztia begiratzen erako poltsiko begira, Baina komunitate energetiko batzuetan beste proiektu batzuk aurrera eman dituzte instalakuntza fotovoltaikoa aurrera eraman baino lehen. Adibidez, igual, olako bulego tekniko bat, fakturak irakurtzeko, hori da, formakuntzan, uharten adibidez baita olako gauza bat egin da, baita konpostajea herrian jartzeko, konpostaje komunitario bat jartzearen helburuak badaukate, eta zuk esan duzu biomasa bajo. Herritar guztien artean, pellets edo egurra erostean, askoz merkeagoa. Bai, hitzaraldiak erakutsi digu, aurrera pausu bat eman behar dugula. Zarkom eta Goienerrek manifestu bat sinatu dugu, dela piztu alternatibak. Pixkat aldarrikatzeko olako baliabide hain garrantzitsua direnak komunikazioa eta elektrizitatea edo energia bakarrik enpresa handien menpean ez egoteko. Eta erakusten dugu pixka bat Euskal Herrian alternatiba desberdinak daudela, Zarkom bezala edo Goiener bezala. Konturatu gara oso menpekotasun handia daukagula eta saiatu behar garela olako alternatibak sortzen. Oso garrantzitsua da ikustea nola ez jakintasunarekin eta mendekotasun horrekin jokatzen duten, Eta energia berriztagarrien arloan, horrela, alderdi tekniko alde batera utzita, ikusten duguna da, etorkizuna direla, eta alde horretatik esan nahiko nuke, pentsatu behar dugula gure energia sistema, moldatu behar dela bai teknikoki eta bai sozialki, Eta horretarako, KEBek eta Goienerrek bultzatzen ditugun energia komunitateek tresna ezin hobea dira, menpekotasun hori, energia sistema eredu ezberdina proposatzen dute, zentralizatuta ez dagoena, eta bakoitzak bere esku izan dezakeena, oraindik bagaude sare nagusiari lotuta, baina etorkizuna izan beharko luke geroz eta energia subiranotasuna bilatzen duena,